Greba bakoitza analisirako bide bada zuretzat, datorrena urrun egotea desio duzu. Puntu batera arte uste dut prozesuaz nekatzen garela, beti lan handia esposatzen delako eta puntu batera arte agian urrun. Baina, bueno, ez gehiegi ere. Zenbateraino da nekagarria saiakeragile izatea. Zaila da, zalantza pila bat dituzulako, zuk pentsatzen duzuna, ea ulergarria den, pentsatzen duzuna ea nahikoa pentsatu duzun, baina, bueno, ez nuke esango hain nekagarria denik ere. Gatazkari aurre egiteko talde baten babesean aritzea da armarik onena? Zalantzari gabe. Taldegari gabe ezinezkoa da politika egitea, kolektibori gabe ezinezkoa da eraldaketa sustatzea eta beraz gatazka egitea. Gizona zerorrek bukatu esaldia. Gizona bazara eta feminista izan nahi baduzu, egin zaitez marika.